Kaulegoa sortu zen 2017ko azaroan, duela urte eta erdi, pasatxo. Eta printzipioz da kultur sektorera bideratutako informazio eta akonpainamendu zerbitzu bat. Jaio zen nolabait proiektuen garapenean eta sorkuntzan sortzen diren beharrei erantzuteko, eta batez ere helburuak izango lirateke batetik eragilek esku hartzen dituzten proiektuekin iraunkortasuna sustatu eta era berean ere sektorearen profesionaltasun bidean aurrerapausoak eman. Zerbitzua daukagu antolatuta, alde batetik bulegoan zuzeneko arreta hori eskaintzen dugu, edozein tramiteren inguruan edo zalantzaren inguruan kontsultak egin ahal izateko, telefonoz, e-mailez edo presentzialki ere. Eta gero eskaintzen dugu ere proiektuen garapenean akonpainamendu bat. Gero barne lana dago eta hor jendak egiten dizkigun eskaera horiek danak ere saiatzen gara horien inguruko informazioa bilatzen, eskuragarri egoteko besteentzat ere. Askotan esaten dugu gehala pixkat antena edo sektorearen egoera nola dagoen ikusi, hori nola baitere aldundira trasladatu edo ere jakinarazi, gauzak horrela ikusten ditugu, alderantziz ere, pixka bat ere, aldundia zerbitzu publiko bat, entitate publiko bat da, eta hor gertatzen diren hainbat kontu ere askotan azaltzeak, horren berri ematea, pixka prozedura nola diren ere azaltzeak, eta askotan laguntzen du ere ulertzen, nola funtzionatzen duen ere beste alderdi hori. Ikusten ari gara, adintarte aldetik, 30-40 inguruko jendea dela gehien bertaratzen dena bulegora. Ikusizko arteak, ikusentzunezkoak tartean, nahikotxo dira proportzioan. Nahi genula zerbitzua iristea urruneko erabiltzaile horien gana, ez? Igual badagolako perfil bat errestasun gehiago daukala administraziora jotzeko, eta beste bat ezein beste jotzeko. Eta pozik gaude ahoz-ahozko komunikazio bat ematen ari da alako, eta horrek laguntzen digu, eta bertaratzen ari da jendea ez daukan ohiturarik administrazioarekin tratu bat eukitzeko edo eskaerak egiteko. Profesionalak diren asko etortzen direla zerbitzura, baina eraberan ere amaterrak direnak edo hasi berriak direnak badirela kopuru desente bat, ez? Askotan gertatzen da profesionalak diren pertsonak, baino dauzkaten proiektuak edo ekartzen dituzten proiektuak ez diren beste bereien jatorrizko jarduerarekin bat datozenak, baizik beste proiektu bat garatu nahi dute, batzutan bereien disiplina eztan beste batean, edo inkluso elkartetik kanpo, bereien proiektu pertsonal bat asko izaten dira garapen fasean gehienak, eta asko ere hasten ari diren proiektuak. Hasten ari diren horretan momentu desberdinetan, batzutan dira oraindik ideazio fasean dauden proiektuak, edo dagoeneko pixkat gauzatzen hasten ari direnak, baina oraindik falta dituztenak hainbat elementu. Askotan karreretatik ateratzen dugu ezagutza tekniko bat, baina gero eguneroko bizitza errealean ez da esan behar ditugu hainbat ezagutza ez direnak maila akademiko batean ematen, eta inkluso esperientziak behar dula bere bidea ere horietan ezagutun bat eskuratzeko. Orduan ikusten dugu badagoela hor utxune bat, utxune nabarmen bat. Gainera zailtasun ez da bakarrik ez ezagutza eremuak eskaini dezakenareko, hizkuntza arrotz bat da. Eta entitate bakoitzak bere hizkuntza dauka. Administrazio publikoak erabiltzen ditu hitz batzuk edo hiztegi bat, mundu akademikoak erabiltzen du beste bat, enpresa pribatuan igual erabili daitezke beste kodigo batzuk, zen ez da bakarrik badaki zer dagoen edo ez, baizik jakin behar duzu manejatzen gero hizkuntza lengoaia eta egiteko modu horietan, ez? Eta hori ikasketetatik ateratzen garenean edozein arlotan, ez dugu jakiten eta eremu honetan ere ez, eta behar da rekorrido bat eta denbora bat, edozein behar du denbora bat horretan pixka bat ikasteko eta manejatzen jakiteko. Kudeaketak daukala pixu bat eta sorkuntzak dauka beste pixu bat, ez? Eta ia kudeaketak asko jaten digula. Eta orduan ematen du jendea datorrela laguntza eske gehiago kudeaketari dagokionez, eta biak daude oso lotuta. Eta arreta jartzen dagunean sorkuntzan, batzutan ikusten duzu, beste, badaola jendea prest dagona
kudeaketa zeukan eskema hori alde batera usteko, dedikatzeko pixka gehiago sorkuntzari, ez? Eskotan, eta bide laguntzako prozesuetan batez ere, eskaintzen dugu nolabaiteko espazio bat, agian ohikoa den kudeaketatik haratago beste gauza batzuei ere erreparatzeko. Eskotan sortzaile askorentzako behar nagusietako bat izaten da, benetako eta kalitatezko sorkuntzarako denbora bat izateko aukera edukitzea, ez? Aurrera begira edo, bai, daukagu batetik lurraldearen gaia, ez? Bai, garrantzitsu iruditzen zaigu, zerbitzua lurraldera zabalik dagoela esaten den momentu horretan, benetan izan dadila lurraldeko erabiltzaileek erabilera egiteko zerbitzu bat, ez? Orduan, orain ari gara lurraldean hainbat lekutan aurkezpenak egiten ere, eta aurrerago asmoa da ere zerbitzua noizean behin, gu ere desplazatzea beste lekuetara eta bertako eragileak bertan gurekin egon ahal izatea eta ez beti mundu izatea Donostira. Horretan arreta badaukagu bereziki jarrita. Eta horrekin batera lehen esaten genuena, ez? Erabiltzaile ez diren hoiengana ere, urruneko erabiltzaileen gana ere nola gerturatu, ez? Batzutan igual izan daiteke zerbitzua ez delako ezagutzen edo batzutan ez delako pentsatzen olako zerbitzu bat izan daitekeela. Orduan, horretan ere nahi dugu benetan arreta jarri eta zerbitzua inklusiboa, ahalik eta inklusiboa nahi izan esfortzua egin.